Bueno, opa peña, ikustu duzuen hemen nago. Eta, bueno, azteko lehenik eta behin, eskerrak ematea, ba, bueno, egun guzti hauetan, eta, bueno, azken urteetan ere bai, ba, gurekin egon den familia, lagun, baina, bueno, orokorrean jende guztiari, ez? Azkenean, ba, bueno, lagoztia izan da azkenengo egunetan, bueno, enteratu ginenetik, Zabaten atxiloketaz, ba, bueno, egon den mugimendu guztia, kalean egon den mugimendua, zera mugitu den, mobilizazioak eta abar, eta bueno, ba batez ere esatea, bueno, arro egoteko modukoa dela egondako erantzuna, eta bueno, beraz, zorionak eta eskerrik asko, ez? Eta bueno, ba esatea beste behin ere, ba Espainiar estatuak erakutsi duela, ba bere zein den bere aurpegia, eta aukala inolako intentziorik, ba, Euskal Herrian benetako bake egoera bat egon dadin, eta bueno, ba hori ez, kasu honetan gainera nola izan duen Ertzaintzaren eta PNV-ren babesa ez, eta impultsoa inkluso ez. Orduan, bueno, Euskal Gazteria berriro ere, ba, jo puntuan ipini nahi izan dutela, eurek ere kontziente direlako Euskal Gazteria dela aldaketaren berme eta motor ez, ta? Orduan, ba hori, ez, animatzea jendea borrokan jarraitzera, borrokan merezi duela, eta bide honetik goazela, argi eta garbi erakutsi dugula, argi eta garbi eurek ere mozatu digutela, bide honetik goazela, eta hori, animatzera borrokan jarraitzera, libre taldeetan, herri asamblearetan, eta abar parte hartzera, ba, merezi dugulako, lortuko dugulako epaiketa politikoa gelditzea, eta bueno, horren bidean, animatzen zaituztet, igande honetan Gasteizen egongo den mobilizazio nazionalean parte hartzera, eta hori esan dakoa, eskerrik asko, peña, eskerrik asko erregoteagatik, la hostia zarete, eta dena merezi duzue, muzu handi bat.